Egunon, lehenbiziko hasiko naiz gure buruz hitza egiten, eta gero, zutargi eta abezen medikalen harremana, eta hirugarrena nola ikusten dugun gure etorkizuna zutargirekin. Gure buruz, Abezen Medikal, oan dela 42 urte osasun zerbitzua 3 arlotan bideratatua dago osasun produktuarekin, osasun materialen ekoizlea eta merkataria da, bihotz zerbitzua dauzka, kontu ikuslaritzako zerbitzua, aholkatzaritza, lagun biologikoa kontserbatzeko eta biltegiratzeko kudeaketa. Maskarak, estatuko maskara fabrikatzaile garrantzitsua gara. Produktuak eta zerbitzuak. Abezen Medikal sortu zen 1978ko urtean, produktu medikoekin. Parenterala nutrizioa, enterala nutrizioa, infusioa, oftalmologikoa, ginekologia eta beste batzuk. 2013an sortu zen ozonoterapiako ekipoak. 2015an zoru pulbeko errehabilitazioa. 2017an biozerbitzuak eta aurten 20an maskarak. Gure merkatua. Merkatu nazionala 188ko presentzia daukagu ospitaletan. Merkatuko liderra gara. Eba parenterala boltsarekin 160ko salmenketarekin. Estaldura eta komertziala propiaren bidez, 3 herrialdetan gaude. Espainia, Frantzia eta Portugalen. Merkatu internazionalaren saltzaileen sarea munduan zehar 33 herrialdetan sartzen dugu. Zutargi eta Abezen Medikal erlazioa, Oiartzok 4 ekoizpen plantau dazkagu. Nagusia dago Oiartzo Soziedad Kooperatiba Hernanin, Zutargi Alegian, eta Etxabarrian dakagu maskarako ekoizpena. Asmoa da Hernanira ekartzea. Lasai, ez da erreza publiko aurrean hitz egitea, ez da? Maskarian kontua, arnasa falta zaigu. Jarraituko duzuzuk? 10 urte amatzagu lankidetza estuan zutargirekin, produzio arloan urrengoa eskaintzen digulako. 5 produktu familia ikosten ditu, malgutasuna behar berrietara egokitzeko ahalmena du, lankideak bai beraien lantokian, bai gure lantegietan elkarlanean aritzen dira, gero eta zorrotzago diren eskakizunetara egokitzen dira, eta osasun arlorako instalazio egokiak dituen enplegu zentro berezi bakarri da. Gure aliatua da gure kooperatibarekin lotutako funtsezko balioak sustatzeko. Langileak, esan dudan bezala, beraien eta gure lantegietan elkarlanean aritzen dira. Gaitasun mota guztien integrazioa sustatzen dugu. Gure inguruan enplegu egonkorra sortu nahi dugu, jardu errentagarriekin. Etengabeko hobekuntza bilatzen dugu, eta guztia lortzen da inplikatua dagoen pertsona talde batekin, zutargi bezala. Nola ikusten dugu etorkizuna gaur egun? Ziur gaude urteetarako aliantza dugula urrengo puntuetan oinarrituta. Produktu sanitarioen sektorea garrantzia hartuko du gure lurraldean. Azten jarri dezagun aukerak atzeman ditugu. Gure bezeroek baloratzen dute eta era guztietako gaitasunak integratzearen abantailak ikusarazten lagun diezagukete. Mi esker.